sormena da gaur egungo gizartean oso presente dagoen kontzeptu bat, eta ez bakarrik berrikuntza handien atzean dagoelako, baitzik eta gure bizitzan ere erabiltzen dugulako egunero. Gaur egun sormena ez da konsideratzen nortasun ezaugarri bat, baizik eta zerbait garatu daitekela. Eta interesa handia dago hezkuntzan jakiteko zenolako faktorek eragina duten ikaslearen sormen garapenean, adibidez. Eta badakigu faktore batzuk, adibidez espazioaren erabilera malgua, edo ikaslearen autonomia sustatzea, edo lankidetzarako aukerak ematea, lotuta daudela ikaslearen sormen garapenarekin. Beste alderdi garrantzitsu batzuk ere badaude, adibidez ikasleek sormen lanak egiteko duten konfiantza eta zenbateraino baloratzen duten konfiantza. Eta hor ere badakigu badaudela testuinguru batzuk pertzepzio horiek hobetzen dituztenak. Eta esperientzia realen bidez edo irakaslearen iritzien bidez pertzepzio horiek aldatu ditzakegu eta sormenaren garapena hobetu. Baina azkenean ikasleek beste realitate batzuk inklusiboagoak eta justuagoak irudikatzeko gai izatea, agian sormenarekin ez da nahikoa izango, eta beste gaitasun batzuk ere garatu beharko dituzte, pentsamendu kritikorako gaitasuna edo kooperaziorako gaitasuna.